Bukatzeko gaurkoan, zurelako botaka saioa, kritikarien solasaldeari tarte ireki behar diogu bai. Gaurkoan bai, bigarren egunetan bai, dagoeneko gure kritikariak ari dira filmak ikusi eta ikusi, momentu aurpegi ona dute, goiz delako, eta horri buruz hitz egiteko gurekin gaurkoan, eta estrainekoz, behintzat kritikaren solasaldeari hasiera emateko ditugu Amaia Garzia kaztari eta blogaria batetik, eixo Amaia? Eixo. Eta bestetikan, estrainekoz bera bai, Mikel Zumeta, zineatari digitalegako, kritikari moduan ariko dena, kaixo Mikel? Tangi etorri. Bueno, beti egiten dugu nolaiteko bildumatxoa ikusi duzuenaz jakiteko ea zer iruditu zaizuen. Zurekin hasiko gara Amaia, eta zer da ikusi duzuna eta zer azpimarratuko zenuke beti bezala onerako, baina baita txarrerako ere. Vale. Momentuz lau pelikula ikusteko aukera edukidet, atzo ikusi nun Alanis, saio ofizialean dagona, argentinarra. Una mujer fantástica, hau Horizontes Latinosen dago, gainera saia inauguratu zuen pelikula da, eta Sebastianen Latino saria jaso zuen atzo gainera. Eta, bueno, pelikula oso Sebastian Leiloren estiloa jarraitzen du, Gloria aurkeztu zuen hemen dola urte batzuk, eta, bueno, pixkat bere estiloan, baina emakume transexualen baten historia nahiko, gogorra kontatzen du, ez azkenean, bere bikotea hil egiten da, eta azkenean horretaz aparte, beste sufrikario badaka, ez? Bere bikotearen, familiaren jarrera nahiko transfoboa jasan behar du. Eta bestalde, oso gogorra. Eta bestalde, El autor ikusi nun atzo, Zerkasen novelan oinarrituta dagoen Martin Cuencaren azkeneko pelikula. Eta gaur goizan ikusi dut Alberto García Lisez argazkilariaren dokumentala. Berarekin asko lan egin duen pertsona bat egin dio dokumentala eta dago zuzendari berrien sailean. Eta dokumental aski interesgarria, ez duen ezagutzen pertsonaje hau, eta egia esan argazkilari oso interesgarria gintzait. Labur badere, El autor eta Alanis okerez danago ikusi duzunak. Onerako, txarrerako zer azpimarrako zenuke bakoitzaz? Bale, El autor gustatu zitzaidan nola zijoan historia guztia, eta oso interesgarria gainera egiten zait nola kontatzen du idaztearen prozesuaren inguruan refleksio oso interesgarriak ditu, baina amaiera behintzat niri ez zitzaidan bat ere gustatu. Ez nun sinetxi eta ez zitzaidan asko gustatu. Eta Alanis, historia oso ondo kontatuta dago, emakume gazte baten historia da, prostituta da, Buenos Airesen, ume txiki badaka, historia gogorra da, baina niretzat ez du ezer berririk, zinema atletikan, behintzat. Nahiko estandarra iruditzen zait, eta Horizontes Latinosen ikustitako beste historia asko oroitu didan pelikula da. Ni pentsatut gure ikusentzulek dagoeneko esango zutela, hau bai, hau ez, eta agian beste aukera emango diot honi. Mikel egin joango gara, injustu, zuk ere, dagoeneko zakua, filmen zakua pixkat ikusi duzunena, beteko zenuelako zeintzuk dira? Hiru ikusi ditut, atzo ikusi nuen Le Monde un jour, eta bakaleran, Zabaltegi sailean, eta gero gauian Perlak saieko The Square, Cannes sari nagusia jaso duena. Eta horrentxe bertan ikusi dut, La Douleur, sail ofizialean dagoela, Victor Eugenian. Hirutatik, niretzako, oraingoz gustokoena La Douleur, ikusi dana orain sail ofizialean dagona. Eta, atzokotatik, The Square, adibidez, sari nagusia jaso duena. Ez dakizu zergatik. Ez dakit zergatik, ez. Oso ondo dago, baina 2 ordu terdi dire, eta 2 ordu terdi horietatik nik errez, ordu erdi bat kenduko nioke, errez, nik. Oso interesgarria, oso kritika sozial, oso potentea egiten du, batez ere mendebaldar kulturaren edo, burgesiaren edo ongizate estatuan bizigaren non edo egitura sozialaren kritika interesgarri bat egiten du, umorea dauka, eta baditu eszena oso potenteak, baina netzako 2 ordu eta erdi gehiagizkoa da, netzako. Eta gero bestea, La Monde un jour, oso naifa, oso txuri beltzean, lasaia, polita, maitasun eta bikote harreman haustura pixkat hori lantzen du, eta modu oso naifean, eta azkenean horien tartean agian La Monde un jour aukeratuko nuke. The Square oso ondo dago, baina netzako agian sari nagusia izaki, ez dakit.
eta 3 gaurkoa. Zalantzarik gabe. Bai. Noski aurrera begira, beste hainbat ikusiko dituzue, agendak asko begiratzen dituzue, zer ikusal duzuen ere bai, zeren denera iristea oso zaila zinemaldian tamalez, baina datozen egunei begira, bereziki zein daukazu horrela azpimarratuta zuen liburuskan? Ni hartu beharko nuke hor dakada Nextela, ezakit. A ber, perletakoak beti ondo daude, niri adibidez kimuakekoak ikusi nahi ditut. Lamurrak? Bai, gero Zinemiran non ikusi nahiko nuke, Converso adibidez ere bai ikusi nahi dut. Eta gero, sail ofizialean apuntatuta ditu dana, baina eske holako gaiak ere bai, zein aukeratu zu, ez dakit. Orain bertan... Gaiztoa izatea tokatzen zaidalako da. Momentuz behintzat ikusiko duzu zer ekartzen duen ekarri behar duenak eta... Ez baldin badakat Estela aurrean, ez dakit. Ondo dago. Amaiak Estela eduki gabe, behintzat buruan badaukan esatea, baniko ni nahi diot begiratua bota eta ea zer esaten Nik ez dut Estelik egin, baina badauzkat batzuk azpimarratuak. Gaur handia ikusi nahi dut, nik uste askok ikusi nahi dugun pelikula dela. Eta gero ikusi nahi dut The Disaster Artist, gogo asko dakat pelikula hau ikusteko. Gainera, pelikula hau doa The Room pelikularen inguruan, eta justo aurreko igandean Tabakaleran jarri zuten eta ikusteko aukera eduki nuen. Pelikula oso txarra da, The Room. Orduan, honen inguruko pelikula bat da The Disaster Artist, James Francoren azkeneko lana. Eta oso interesgarria egiten zait. Izenburutik hasita? Bai, izenburutikan, gainera Toronton oso kritika onak jaso ditu. Orduan, nik uste pelikula hau oso ondo gongo dela. Eta bestalde, perletan markatutak ditudan beste zein batzuk, baina ikusi nahi dut, ezakit oso ondo esaten den frantsesez, 120 pulsaciones por minuto. Dala sidaren inguruan egintzen mugimendu oso potentea Frantzian, batez ere Parisen, eta oso pitxura horrek ere bai. Zuk handia ikusteko gero izango zu, zuk ere, pentsatzen dut? Orain hasi da egiten eta etorri zaizkit burura... Guztiak. Bai, hau ikusi nahi dut, 120... Bai, frantsesa zena. Bai, 120 pultsazioena edo ikusi nahi dut, handia 7 ikusiko dut, Disaster Artist ere apuntatua dakat. Eta gero, perletan ere, Aronofskiren azkenekoa dago, gero, Haneken ere bai dago, badaude... Bai, harribitxi batzuk badaude ikusteko zinemazale denarentzat. Hori da. Bukatzeko, handiaz, zer espero duzu? Ez duzu ikusi, beraz? Ea zer impresio? Trampa txiki badakatze, ni Enekoren laguna naiz, laguna edo elkarrekin gaude beste proiektu batean, eta zerbait badakizu. Dakit. Trailera ikusita, niretzako trailerra oso potentea da. Irudia ikusten baldin baduzu, irudiaren tratamendua, montajea, niri gogora ekartzen dizkit. Badakit, gero, orokorrean eman dituzten entrevistetan eta horrela, esan dutela, urruntzen saiatu direla, referentzi desberdinetatik edo, baina El Hombre Elefante burura ekarri dit, Los Miserables burura ekarri dit, pixkat, garaiko pelikulak eta estetika, estetika oso landu bat, argazki oso landu bat, eta maila oso altuko pelikula baten itxura daka, gero, sorpresa, misterio. Irakurri beharko dugu ze iritzi duzuen. Zuk ere ze impresio daukazu, Amaia? Berdina, ez dut ezer ere ikusi, eta bai, nik uste trailerra ikusterakoan, esan nun, hau zer izango da, pelikula hau oso itxura hona daka, irudia oso landuta dirudi, eta nik uste lan handia egin dutela, behintzat loreak egin zutena, baina hau oso desberdina, nik uste salto, behintzat trailerrarekin ikusita, salto handi bat eman dutela dirudi, behintzat. Irakurriko zaituztegu, ea zer iruditzen zaizuen, zeren dakizuenez, zinemadiaren eskainiko dute eta bihar dat estreinaldia, baina prentsako pasa gaur arratsaldean, eta datozen egunetan hainbat kritika irakurriko dituzue, kasu honetan Amaia Garziarenak eta baita Mikel Zumetarenak, biei eskerrak, gaurkoan hemen izateagatik.